Fabrikazio mekanikoko diseinua. Titulazio honekin delineatzaile eta diseinugile jakintzak eta trebetasunak lortuko dituzu. Era labur baten titulazio honekin honako hau ikasten da. Fabrikazio mekanikoko produktuak biden eta iruden diseinatzen eta garatzen. Informatika diseinuko erramintak erabiliz, despieze planoak eta multzo planoak sortzen. Pieza edo produktu baten fabrikazio prozesu eta muntaia prozesuen portaera virtualki simulatzen. Diseinatzailearekin erlazionatutako lan eremuak hauek dira. Diseinu mekanikoko bulego teknikoan, produktu, makina, molde eta tresnerien diseinuan, bide eta irudeko CAD teknikari lanak, proiektugile delineatzaile lanak.